Haupa gaztiak, zela gabiz. Bueno, pentsatzet danok bezala etxien pixkan askauten gozeatela, ez? Baina, azkenean horixe, hau da tokatzen dana, zuek ere pentsatzu gu bezala, ez? Azkenean etxian denpora asko, etxian enbiarreko dana, gure kasuan korrika, ariketak, eta holako gauzak, eta zuen kasuen ere, azkenean aprobetxau, ez? Denpora asko erakau etxian sartute egoteko, eta aldanda hobetuen eraman, ikasketak eta ere, guen egazue aukera eta ordu asko bai, etxian sartuta horrenak aurrea eramateko, eta hori zen, nahiz eta erraza izan, animo eta hori zen, aurrea, ez da besteik. Haupa, kaixo gazteak, ze moduz? Imaginatzen dutenak etxean asperreginak, dena bezala, momentu oso zaila dira, baina, egoera honetan, badakigu denak etxe eragun behar dugula, eta segura aski mendi gutxira, denak kalean egongo gara berriz, suposatzen dut zuentzako ere oso aspergarria izango dela, baina, gutxi geratzen da, animo guztiei, espero dut ikasketak ere ongi eramatea aldu zuen moduan, eta guk ere momentu honetan momentu zailak pasatzen ari gara, ez dakagu planik ere entrenatzeko, bakoitza bere etxean baritu bere lanak, eta momentu honetan nik orain justu bukatu nire ariketak, eta esan dudan bezala, espero dut ongi egotea, zaindu, eta laster arte, besarkada bat. Hola, kumetxuek, zelan zauze? Gaztei zaute, ez da? Ez dutzu eizten etxetik urtetan, ez? Gogorrak izen bizai, ez? Laster etxiko zue, eta lagunekin jolastoko zue. Bale, zaldi bartik animo gulitzotzue. Animo!